Kaixo, azalduko ditugu Moodlek dauzkan aukera batzuk ikasleekin komunikatzeko. Aukera ezberdina dauzka, batzuk asinkronikoak edo nahi dugunean erantzuteko edo mezuak bidaltzeko, bai foroetan edo bestelako mezuak, bai taldeari edo bai individualki ikaslei izan daiteke. Eta gero badago uneko mezularitza hori, txatak, sortzeko jarduera bat. Ikusiko ditugu 3 hauek. Lehenik foroena ikusiko dugu. Moodlek ikastaro bat edo ikasgela virtual bat sortzerakoan beti hasieran sortzen du foro bat. Baina hau bakarrik izaten da ikasleei guk irakasleok informazioa edo berriak adierazteko. Ikasleak ezin dute parte hartu. Gero, sortu daitezke beste foro batzuk, zalantzentzako eta beraiek parte hartzeko. Baina hasierako honetan bakarrik irakurri egin dezaket. Gu nahi badugu komunikatu ikasleekin, forora sartzen bagara, egin beharko genuke gehitu eztabaida. Baina, kasu batzuetan agian nahi dugu talde zehatz bati informazioa azaltzea. Orduan hemen aukeratuko genuke. Zer egin behar dut? Gehitu eztabaida. Hemen jarriko dut. Informazio simple bat izan daiteke, edo guk nahi badugu, fitxategi bat igo genezake, nahi dugun informazio osagarriarekin, edo nahi izan ezkero, audio bat edo bideo bat ere, guk gure webkamarekin grabatutako bideo bat, grabatu genezake eta beraiei bidali, zerbait azaltzeko. Guk horrela utziko dugu, bidali mezua forora. Hemen agertzen da, azterketa. Batzeko ikaslei bidali diegun mezu hau, honela iritsiko zaie, bere postara. Ikaslearen postan, eukiko du mezu hau. Datorren astean, azterketa. Beste aukera bat, mezularitzarena da. Hemen, joaten bagara ikurtxo ontara, ikasle ezberdinekin mezularitza bat euki dezakegu banaka. Hemen ikasle bat topatu nezake, adibidez honekin, eta hemen mezu bat idatziko nioke. Kaixo, eta hau joango zaio bere postara. Bidaliko diot. Hemen gelditzen da beti mezua, jarraipena egiteko, baina notifikazioa iritsiko zaio bere postara ere. Hau banaka egiteko kasuetan, baina posible da gela oso bati olako mezu bat bidaltzea. Joaten manaiz partaideak, aurkitu, taldeak, aukeratzen badut. Batze, aplikatu iragazia, eta batzen daukat ikasle bat bakarrik, baina hauei bidali nezake, pentsa hemen dauzkadala 20 ikasle, aukeratzen baditut 20ak, aukerautako erabiltzaileekin zerbait egin ezake. Zer? Mezua bidali adibidez, bidali mezua. Eta hemen jarriko nuke, kaixo talde, eta komunikatuko nieke, edo zer gauz. Hau ikusten duzue, hemen agertzen zaidala. Talde honi bidali dio. Eta horrela, ikasle bakoitzari edo talde oso bati bidali nezake mezuak. Eta beti joaten da notifikazio bat bere postara. Notifikazio hau printzipioz konfiguratuta egoten da hortarako. Baina, kendu daiteke ere. Esan beharko genieke ikaslei ezkentzeko edo ez ezarra esan. Hau da, pertsona bere profilera joaten bada, hemen daude aukerak, eta hemen dauzkat foroen hobespenak. Eta hemen jartzen du foroetan mezu bat bidaltzeko. Foroetan zerbait agertzen bada, mezu bat bidaltzeko bere postara. Beste kasua da mezuena. Berdina, aukerak, mezuen hobespenak, eta hemen ikusten duzue mezu bat dagoenean jakinarazpena posta elektronikora. Kentzen badut, ez zaizki iritsiko, baina printzipioz horrela konfiguratuta egoten da. Komunikazioko beste aukera txat gela dugu, eta da jarduera bat.
txertatzen badugu gure ikastaroan chatgela, izena jarriko diogu, eta hemen aukeratu dezakegu noiz irekiko den chatgela hori, posible da ere egunero ordu berean edo astero ordu berean antolatzea chat hau. Hau batez ere izango litzake urruneko irakaskuntzan edo norbaitekin nahi badugu zuzenean momentuan hitz egin, zalantzak eta argitzeko, klasera ezin badu etorri edo horrelako egoeretan. Mugatu eskuragarritasuna. Nik nahi dut chat ezberdin bat talde bakoitzarentzat. Orduan, ben jarriko diot C gelakoentzat, chata. Gorde eta erakutsi, sartu chat gelan, eta hemen jarriko dut eta bidali. Hemen dago ni bidali duena. Eta orain ikasleak erantzun dezake. Ikasleek erantzun dezakete. Ikasleak onora ikusiko luke. Chat gela, C, eta sartu. Eta hemen ikusten du, irakaslea jarri duena. Eta horrela joango ginake, momentuan, mezuen bidez hitz egiten eta zalantzak aztertzen. Horrela ikusi ditugu, modu ezberdinak, komunikazioa aurrera eramateko Moodleen. Eta guztiak plataforman erregistratuta gelditzen dira bere evidentziekin. Baliogarria izango zaizuelakoan, hurren arte.